etorri naiz. Bueno, salta hori deo, arzo bidazoa. Ez, azalduko dute egoera. Ez kontua da ni Marisaren lankide horia naiz eta oso lagun mina da niretzat. Eta bere bitartez ezagutu nuen, emakumea ekintza edo. Eta berak animatuta, abenduan ikaskunekin bildu nintzen. Eta bera oso ondo irakatsi zidan gutxi gora bera nola nire kasuan batez ere itzuli artikuluak, ez? Ia da, niri hizkuntzak asko gustatzen zaizkidala, eta niretzat oso erresa da testuekin lan egitea, eta, berak erakutsi zidan nola editatu artikulu bat, nola jarri argazkiak eta hori guztia, eta ia da, ezin izan dio dela denbora asko eman kontu honi, baina, artikulu bat bai, erekin hasi nintzela prestatzen, eta, egia esan proba daukat jarraitzeko. Benetan, entzuten nahi nintzen, horregatik geratu naiz pizka bat, horrela, buruatu zaidan gauza bat, horrela, ez dakit, agian ez da momentua, baina kontua da ni, momentu honetan lanean nagoela hezkuntza sailan. Eta, duela gutxi arte, harremanetan egon naiz Iraleko kontuekin eta ez dakit, jakiko duzue sortu dela edo sortuko dela, sortu da, baina dekretua falta da onartzeko instituto bat, Euskararen eta Hizkuntzen institutua, bai? Eta, pentsatzen nahi nintzen, hori, komentatu duzuna oso interesgarri izan aldela, ez? Esan nahi dut, ekimen hau ikastetxetara eramatea eta, ez dakit, agian interesgarri izango litzateke instituto harretako jendearekin, ez dakit, hau komentatzea, ez dakit. Bai, agian zabaltzeko edo... Baina LH-en artikulo batzukin ditu Wikipedian egia ez wiki emakumeen ingurun, baina... emakumeen ingurun. Ez, lasai. Ni genuen gehiago egitzen behar, baina, Eta, igual... Ez dakit, LH-en Wikipedia nahi die gehiago zentratzen. Nerrekin zituen artikulo zian lasainekin lotura zutena, baina... LH-en igual biografiak eta... Baina... biografia bat adiez, berea da. Eta ezparena, orduan inguruko markatu. Ezazu hauin, ezkalita dago, bai. Ez da importa, altu itzengo dut, gelan jau itutan hau. Inguruko, emakume zientzilari eta bestelakok ezagutzeko behaientzako ere ustez garrantzitsua dela. Batzutan joten gehala ez dakit noa, eta hemen ingurun badituzte ezagik. Eta gaina, baita behakin komentatu dut asko, antropologia eta, nire kasun gizartekin, historiakin lotura duten hainbat gai ikaslei inguratzeko ere tresna bat bada. Igual aurretik antropologia ere tekiten, edo etnografia. Ez, baina, pixkat engantzatu ditut horta, eta, ez dakit, beste mundu berri batzuk behai ere ezaguta erazteko. Beste ikastetxe batzuetatik ere baditugu ordezkariak eta, Sonia lasaiatik